Jose Mari Lizaso naiz, Aginarra jaiotzez, Usurbilen bizi naiz, baina, bueno, 72 urte ditut, aurre jubilatua. Nere bizitza gehiengoa Elkor Makinaria Zumaian dagoenan mantenimentuko arduradun izan naiz. Aurre jubilatuta nagoela, planteatu zaitenian lan hau zinegotzi bezala sartzeko eta ze proiektu eman nahi den aurrea ikusi dudanean nahiko ilusionantea eta bueno, onartu egin dut. Eta bueno, bestalde jendeak nahiko ezautzen hau, beti erronka guztietan sartuta ibili naiz herrian, 17 urtetik hasita eta bueno, orain beste bat gehiago hartzeko prest nago.